Bueno, ni Joserra honendia naiz, jubilatuta, getxoztarra, euskaltegi ikaslea, euskaldun berria, egizuren eta mintxanet partaidea ere. Bai. Euskaltegian ikasturte batzuk hasi nintzen, baina lanagatik ezin nuen jarraitu, eta hori esen ona. Euskara ondo ikasteko ikasturte osoa eman behar dugu. Euskaltegian eta ikasturte amaitu ondoren, barnategira joan badugu, baina hori etengabe izan behar du. Jubilatu ondoro jotakea nintzen eta zerbait lortu du, nahiz eta adinarekin zailagoa izan. Eta euskara jakitea beti izan da garrantzitsua niretzat, beti. Euskal Herrian altxore handiena da euskaraz niretzat, bai, argi dago. Hazen nintzen lagun batekin txantxetan, euskaraz praktikatzen, eta konturatu nintzen onurgarria izango dela, ez bakarri lagunentzat, baizik eta niretzat ere. Baina gero ja, serio hartu nuen gauzak. Eta, egin nuen programa bat. Helburua da euskaltegi ikasle bateri laguntza ematea. Eta bide batez, laguntzaileak errepason bat egitea, gai guztiak ondo finkatuz. Euskara ikastea prozesu oso luzea da normalean, eta nik uste du laguntza honekin ea lortzen dugun prozesu hori laburtzea. Gehiena mintxanetekoa gara. Laguntza metodoa hau doakoa da, ez duzu ordaindu behar ezer, baina kobratu ere ez, bat eta bestea. Metodo hau daude 3 karpeta, orain daukagu, bakarri atarata daukagu bi, baina lehenengo karpeta da helburua, metodoa eta aurkibidea, baina pila bat horri galde gaia aditza, gariketak eta dago egin daia. Eta bigarren karpeta da deklinabidea, kasu marka guztiak eta ariketak eta emaitzak. Eta 3. karpeta da irakurmenak, entzumenak, idazmenak, ikusmenak, atxizkia eta aurrizkiak eta solasaldia, hiztegia eta sinonimoa eta esaera azarrak. Baina hori, 3. karpeta ez daukagu atal-atal, daukagu egiten ari gara. Une honetan, atal batzuk gai daukagu amaituta, baina argitaratu baino lehen hobetu nahi dugu egin. Adibidez, ariketak egiten du galdera, lehenengo pertsona, singularrean edo pluralean galdetu eta erantzuna bigarrena. Eta bigarren pertsonak galdetzen badugu, lehenengo pertsonak erantzun behar dugu. Eta hori ona da aditza auxiliarrak ondo ikasteko eta ondo jabetzeko. Eta gero, galdera guztiei baietz erantzun behar dugu, baina gero, noizean behin ezeskoetan ere. Eta baita ere, zer esan duzu galdera, edo zer uste duzu, edo zer ez duzu uste, lak eta ni kompletibo erabili erantzuteko. Adibidez, lehenengo karpeta ez dakite ia 200 horri dira, eta daukazu galdera eta erantzunak. Eta hori da, errepikatu eta errepikatu. Asuntoa da, errepikatu eta errepikatu eta errepikatu. Eta gero, euskaltegian agertzen diren ariketak edo etxerako lanak hori ere errepikatu eta errepikatu eta errepikatu. Materiala gramatika batzuk izatara eta beste batzuk dira euskaltegiko ariketak egiten dugunak, komenigarria da gramatika horrek erostea. Zalantzak eta daukentzeko oso interesante izango da, eta gutxi gora bera guztio daukagu lako gramatika. Nik haiek esaten dute, orain euskaltegian bere eskolan asko hobeto dabilela, asko segurtasuna gira daukal, eta joaten dira asko posago eskolara. Zergaitik, nahi egiten dute lagunekin egiten dute ariketak eta etxerako lanak, eta asko hobeto, zer gertatzen da, askotan euskaltegian 10 edo 14 pertsona dira eskolan. Eta zer gertatzen da, irakasleak galdetzen du gauza bat eta bat, baina guzti hori galdetzen behar du. Eta metodo honetan, derrigorrez, batean zu erantzun behar duzu. Badakizu, mintxanet bezala, mintxanete
solasaldiak egiten dutuz. Bat, galdetzen gauza eta duzu erantzun, eta derrigorrez hitz egin behar duzu. Horregatik askoz hobeto da. Bueno, laguntza ona, importantea da euskaltegian ikasten dugun gauzak, baina hori da laguntza moduan. Gure proiektu artean, eskola berezia eta doan ematea da. Baita, mintxaneteko erabiltzen den euskaltegira joaten diren ikasle batzuentzat ona eta lagungarria izango lirateke. Baina hau eskolako lana da, hori argi eduki behar du. Bai, leku guztietan hartu behar dugu ariketak eta gauza guztia. Bakoitza aldatu dezakegu, baina hau da, ez dakit, metodo hori da laguntzeko bakarrik. Bueno, egindako karpetak akatsak izan ditzake. Eta bai, ideiak berriak konpondu eta gehitzeko prest gaude hobera eramateko. Hori guztion artean egin behar dugu. Baina asuntoa da ea ikasle gehiago hasten den programa hau erabiltzen. Hori da idea nagusia.